Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Bai esan? Oier, egunon, Jasmin naiz, zer moduz? Jasmin, kaixo, egunon, ongi tazu. Ederki, aizu, non elkartuko gara? Ba, ez dakit, zuk esan, agian kafetxo bat berriketan hasi aurretik? Zer iruditzen? Bai, ederki, venga, oraintxe noa. Ale, ados, oin arte. Aio. Jo. Bueno, oier, egunon. Egunon. Fara egiten dugu, ze egin genituina elkarrizketak elkarrekin. Bai. Bai nik zuri eta bai guri elkarrekin. Orduan, pixkat ezagutzen dugu elkar, ez? Ezaguna gara, bai dagoeneko. Hori esan dezakegu. Azkena gainera, zera izan zen, ez? Tribuaken bai, tribuaren berba. O tribuaren berban, korrikaren inguruan, eta polita izan zen, ez da? Oso polita. Zakit ikusi zenuen edo, ez? Bai, ikusi nuen. Bai. Jo, begira, etorri gara hona eta esan dugu, bueno, jendeak ezagutzen zaitu, badakin nor zaren, baina gaur ez gara etorri hitz egitera futbolari buruz, ez? Baita ere, zure bizitzaren arlo ezberdinetaz. Orduan, pixkat hau kontatuta, ez? Familia eta herri guztien artean, zuk nola deskribatuko zenuke haurtzaroa, adibidez? Nola izan zen zure haurtzaroa? Nire haurtzaroa? Nire haurtzaroan badaukat oroitzapen oso onak. Bai, ni bakizu Lizarrako ikastolan ikasi dut, eta han, gela giroan eta beti, ezakit, laguna izan naiz, ongi moldatu naiz nire lagunekin, gustora ibili naiz, inguruan izan dudan harremanak politak izan dira, irakaslekin, familian ere babesa sentitu dut, maitatua sentitu naiz. Ez dakit, futbolean aritu naiz, jolastu dut, zoriontsu izan naiz, eta hori da esan dezakedana. Dena positibo. Ni berez nahiko baikorra naiz, naiz eta gaur egun baikorra izatea den, ez, pizka bat... Bueno, birtute bat da, gaur egun justuki. Bai, batzutan ere, azkenean ikusita nola gauden inguratuta, ez, eta nola gobernatzen gaituzten eta... Askotan ere, ezkortasun horretan erortzea ere erreza izaten da, ez, baina espirituz baikorra izaten saiatzen naiz, denak irri egin didalako orain arte edo bilatu dudalako baita ere, ez? Egoera horretan bizitzea edo... Gaur egun, pixkat, ezakit, klima erdi toksiko, bueno, hori ni ari nahiz esaten, klima erdi toksiko horretan, pixkat zaila da izatea baikorra, zergatik uste duzun bizigaren klima pixkat komplikatu edo batean? Jo, nik uste dut, gobernuek edo boterea daukaten egiturek edo nahi dutela gizarte dualizatu bat izan, ez? Elkarri mokoka ibiltzeko gizarte bat, bananduta dagona. Zen berei badakite herriak duela boterea, ez? Herria antolatu ez gero eta herriak bat egin ez gero eta batasuna erakutsi ez gero, beraintzat mehatxua dela. Eta orduan nahi dute polarizatuta izan dena. Eta hori da azken finean ikustot gertatzen ari dena, edozein herrialdetan, edo urdina edo gorria zara. Edo Madril edo Barça zara, edo beltza edo txuria, ulertzen didazun honik doan, ez? Eta euskal komunitatean ere, nola baita esateko hori ere gertatzen zaigu. Edo ikastola zalea zara, edo publika zalea zara. Edo alderdi politiko batekoa zara, edo bestekoa zara. Edo ulertzen didazu, eta jo, ni lehen esan dizut ez, eta ez dakit, igual lore gehiagi botatzen ari zaio nire buruari, baina ez pertsona bat, igual talde lanean ibili naizen ez futbolean eta naizena aglutinatzailea bezala, ez? Nahi duana da, batasuna lortu.
guazen denok elkarrekin indarre egitera, ez gaitezen txikiago egin. Txikitasun hortatik guazen indarrak batzera eta egin ezagun, ez? Benetako fronte bat eta Ja. guztien artean, denok bai gara beharrezkoak. Dena dela, eta orain ari naiz izaten pixka deabuaren abokatua, ez? Gaur egun zara ikastola federazioaren lehendakaria. Hau Bai. autu propio bat da, ez da? Nolabait esateko bai, aukera suertatu zitzaidan eta komentatu zidaten, ez? Aizu, aukera hau daukazu eta pentsatu dugu zuk ere profil interesgarria izan dezakezula, ardura hau hartzeko, eta hasiera baten nik ere susto pizkatekin esan nuen, ez dakit noraino sartu, ez? Ez dakit ere zer suposatzen duen ikastoletako lehendakari izatea, ardura handia da, erantzukizuna bada. Eta, nik konpromeso hartzen dudan tokitan saiatzen naiz beti nire honen ematen, ez? Bestela ez du zentzurik, ez? Eguneko una ematen eta eraginkorra izaten. Eta, hasiera batean, horrek zalantzak sortu zizkidan, ez? Ez dakit ni gai izango otena izen, ez? Horrelako postu batean, nire honena bai, baina nire honena den hori nahikoa izango ote den, ez? Erantzun, on bat emateko kargoari. Eta, orain esan dezaket urte bat daramadala ja kargoan, eta eroso sentitzen naizena, badaukadala talde lan polit bat, gainera kausa polit baten gatik ari gara lan egiten, euskara sustatzeko, euskal komunitateari indarra emateko, eta hori da azken finean, ez? Oinarria eta niri indarra ematen didana, ez? Beti Lizarra bezalako herri baten, nire haurtzaroan esaten zenidan lehenago, nolako izan zen, izan dudalako sentimentu hori bigarren mailako herritarraren sentimendu hori, euskalduna, arraro hori, ez? Lizarra baten ez zelako normala euskalduna izatea, guraso euskaldunak izatea, nire ama hizkuntza euskara izatea, orduan beti ez, gabezia hortan bizi izan naiz, izan nahi dut, txikia sentitu izan naiz beti, nire herrian, ez? Hori paradogikoa da, baina sentipen hori izan dut. Azkenean Lizarra eta Lizarrerria oso eremu erdalduna izan da, eta, sentitzen ginen pixkat arraro euskalduna ginenak, ez? Zuzinen konstiente hortaz, txikitan zer zen euskalduna izatea herrian? Edo gaur egun ikusten duzu begi ezberdinekin? Bai, konstiente nintzen, zeren azkenean nik hori jaso dut etxetikan, euskara zaindu behar da, euskara zaitu behar gara, altxorra da, eta ez, da beti borroka hori, ez, eta eske gutxi gara, eta guk ez badugu egiten, nork egingo du, eta zama handia da, hori. Bai, batez ere haur batentzat. Bai, zama da, ez, baina era berean, horrek, eta haren jaso dut, ez, transmititu date kontzientzia hori, eta maitasun hori gure hizkuntzarekiko, eta hizkuntzaren alde borroka egiteko, beharra ez dakit, ez, itxusia da ere hitz hori, baina badudala, ez, kontzientzia maila hori, euskara zaindu behar den kontzientzia hori, eta hori garrantzia eman behar zaiona, ez, badirudi gaur egun militantzia hori edo kontzientzia hori ari dela pizka eta purka diluitzen edo galtzen bezala, eta oraindik euskarak behar gaitu, ez? Transizio ederra eman diazu euskarak behar gaitu, ez? Ze orain igoko gara ikastolen federazioaren bulegora eta gai honen gara pixkat honen inguruan hitz egiten. Bai? Ederki. Orain etorri gara Nafarroako ikastolen federazioan, Iruñeko San Anton kalean, ez? Zu noiztik zabiltza hemen lanean? Duela urte bete, eskaz. Esango nuke, urtea bete nuela, aurreko urteko martxoan sartu nintzen, eta horixe, badut eskarmentu pixkat, esperientzia pixkat badut. Pentsatzen baita ere, erronka batzuk izango dituzula, ez, hemen kartean. Eta eman duzu justo klabea, ez? Hitz hori erronka hitza da gaur egun inguruan darabilgun hitza, terminoa. Euskarak erronka handia dauka. Esango dute historikoek, ez? Eta gu baino zaharxeagoak direnak esango dute
baina orain duela 40 urte euskararen egoera eta hori bai erronka handia zela, ez? Bai. Baina nirekin uste dut ados egongo zaretela esaten dudanean euskarak eta euskal komunitateak ja ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herri mailan dituen erronkak, diagnostikoak oso konplexuak direla, ez? Lehenago aipatzen genuen off the record, Nafarro baten 4 jaiotzetatik bat ja etorkinen seme-alabak direla. Nafarroan jaio, gainera, ez, etorri hori da. Ez? Jaiotze-tasak bera egin duela kriston pila. Bai. Pantaila digitalizazioak euskeran duten eragina latza, hori ezin uka dezakegu, erreferenteak falta zaizkigu eta euskal edukietan eta erakargarriak izan daitezen diren edukiak falta zaizkigu. Ez dakit, mundu globalizatu honek zer egin duen gure hizkuntz minorizatu hauetan, horiek guztiak eragiten dute, euskarari eta Nafarroan bereziki, orduan erronkak badira handiak. Eta horri, gehitu nahiko nioke, orain hezkuntza departamentuak hartu dituen neurriek egin diguten kaltea ere aipatu nahiko nuke. Ze neurritaz ari gara? Erronka handia izango baita, kolokan jartzen duelako zenbait gure sarean 15 ikastola gara, eta 15 ikastoletatik 7 edo 8 ikastoletan etorkizuna kolokan jarriko lukete neurri horiek. Zeintzuk dira neurriak? A ber, zaila da saltzen, legeak dira eta beek aplikatzen dute beraien ikuspegitik, baina bide judiziala landuko dugu, bide politikoa noski, azken finean ez delako bakarrik ikastolei egindako eraso edo ez dio bakarrik eragiten ikastolei, euskal komunitateari eragiten dion zerbait da, Nafar guztioi eragiten diogun zerbait da, eta ez da justua hori gertatzea. Minduta gaude, eta gure mina eta zerrea adieraziko dugu, zeren ez dugu merezi hori. Gaur egun, badago demografia krisi bat, ez bakarrik Nafarroan ustut, mendebaldeko munduan, orokorrean. Orduan, zentzu honetan, esaten duzu, migrazioak asko eragiten ari da, aurra asko tortzen dira, beste kulturetatik, beste hizkuntzetatik, zenolako eragina du honek, ez dakit ikastoleen garapenean edo. Handia, gu kontziente gara, hor badugula zer landu eta zer egin, zeren, gaur egun gizartea aldatu da orain duela 40 urtekoarekin aldeatuta, hori argi eta garbi dago. Eta guk etorkinak gure eredura, eredura ere hurbildu behar ditugu, bai guk eta bai sortzenek eta publikoak euskaldun nahi baldin badugu Nafarroa edo behintzat euskararen etorkizuna bermatu nahi badugu, etorkinek euskara jakitea eta euskaraz bizitzea ere, gure ardura da. Eta guk nahi dugu horiek hurbiltzea egia da, Nafarro bezalako erkidego baten, Hego Amerikatik datorren etorkin bat hurbilduko dela gehiago kristau eskoletara edo erdal ereduko ikastetxeetara. Hori horrela da. Baina ez dakit igual politikoki ere, hor esku hartu beharko litzatekeen, zeren askok eta askok ere ez dute ezagutzen euskara existitzen denik hona etortzen direnean, Eta normala da, Egin batean bai, baina, karo, ofiziala da hizkuntza, orduan ezagutu beharko lukete, badela beste hizkuntza eta hemen ere beste hizkuntza batean bizitzeko aukera badela edo bizi garela. Baina guk ere badakigu eta ahaleginak egiten ari gara eta berriro Lizarrara jotzen dut, duela 2 hilabete bideotxo bat grabatzen ari nintzela Lizarra ikastolan, hango idazkariarekin poza hartu nuen, zeren eta ikusi nituen, goizeko 9 ziren, justo ikastola sartzeko momentua, eta etorkin asko, eta etorkin aurren guraso biak ziren etorkinak, eta horrek postu ninduen, zeren hori da murgiltzea, eta hori da erakartzea etorkinak ere euskarara. Eta esan ziren idazkari honek, alegia, azken 2 urtetan, kopuru hori ere handituz joan dela. Gehiago nahi dugu, baina gauzak ere ari dira aldatzen poliki-poliki. Eta espero dugu geroz eta gehiago hurbiltzea gure sarera.
baina badugu beka sistema bat Bai. laguntzen duguna, behar ekonomikoak duen familia hoiei. Kooperatiba gaelako badakigulako gu kuotak eta barrera bat izan daitekeela, ez? Erakartzerako orduan familia hoiek edo beste familia batzuk ez dute zertan etorkinak izan behar, ez? Baina badugu ere eta guk hemendikan deia egiten dugu hurbildu daitezen, ezagutu gaitzaten denok gizartearen parte garelako eta horrela eraiki behar dugulako etorkizuneko Nafarroa, ez? Interesgarria esaten duzuna da, zeren azpimarratzen dugu asko baita ere, eta hori nik egin dizu galdera, hori egia da. Etorkinek ikasi barutu euskara, jakinda Nafarroan ere, kopuru handi batek ez dakiela euskaraz, ez du nahi ikasi. Hori da. Eta gero bestalde baita ere, enfokatzen gara asko, nola baite, haiek ere etorri behar dira, edo igual gu ere joan behar gara haien gana, ez? Ez da bakarrik haiek etorri, etortzen diren daukate motxila eta zama handi bat, hori da nire iritzia. Izango zen polita baita ere, hori arien naiz esaten Euskaldunon parte guztitatik, ez? Joatea jende honen gana. Ez dakit nola ikusten duzu. Errestu behar dizkigu gauzak, ez? Eta erakargarri ere bilakatu. Eta horretarako landu behar dira estrategiak eta erabat ados nago horrekin. Gauza bat, ez dakit, egia esan orain arte izan da, aipatu ez dugun gaia, baina igual orain zentzua du lotzea zati honekin, hau da, zuk zer ekarri duzu futboletik ona? Lotura handia dauka futbolak hemen aurkitu dudanarekin. Eta orain hartzen ari naiz, futbola eman dudan ibilbideak, etorkizunean, balore eta bizipen horiek balio didatela. Behintzat, orain arte, eta 3 urte ditut futbola utzen honetikan, oso baliotsua izan zait futbolean izan dudan ibilbidea. Hemen, zergatik, nahiko analogoak edo analogia handiak daudelako, edo azken finean, ikastolak, 15 ikastola gara, sare bat gara, talde lanean aritzen gara, bai? Batzuk ikastola handiak dira, beste batzuk txikiak, beste batzuk zaharragoak, beste batzuk gazteagoak. Bai. Futbol taldean berdina, ez? Aurrelaria, atzelaria, zaharragoa dena, veteranoa dena, gaztea dena, esan nahi dut. Eta horiek guztiek ongi funtzionatu dezaten, behar da kohesio bat, behar da elkar ulertzea, eta behar da talde lanean aurrera egitea, ez? Adibidez, esaterako. Bale, esaten dut, batez ere, zu izan zinelako kapitaino orduan, behar da leadership zera gaitasun hori eta bestaletik komunikazioa ere bai. Bai, karisma puntu hori edo komunikatzen errestasun puntu bat izatea ere hori importantea da, ez? Irudi bat izatea eta gero ere lidergo puntu, baina lidergo positibo hori izatea ere garrantzitsua. Niri futbolak hori eman dit, ez? Eta zeren, egoera orain ikastoletan, hezkuntza departamentuak hartu duen neurriekin gauden egoera konplexu eta latz askotan egon du naizelako ere futbolean egon naizenean. Horiek eman dizkit mekanismoak eta herramientak, orain, hemen ez horren arrotz sentitzeko. Eta orain pixkat marrazteko etorkizunan nola ikusten duzu datozen urteak bai euskara eta bai ikastolei dagokien. Bira, lehenago ez, baikortasuna gora eta bera ibili gara, baina hemen kostatzen zait horren baikorra izatea. Ez dut esaten ezkorra izango naizenik, baina bai ikusten duela mehatxu asko dagoela inguruan, oldarraldiak baita ere, argi geratzen ari diren bezala. Eta ez nahi zau sartzen esatera. Pasan ustera horrela. Bai. Atera gara,
kalera, pixka bat, aire hartzera. Bai. Zeren, bueno, esan duzun bezala ez, Lizarrakoa zara, baina Iruñan bizi zara. Iruñan bizi naiz, bai. Gainera hemen onduan, errepidaren bestaldean, eta ikusten duzunez, hemen daukatena hurbil, etxetik hurbil. Erosketak eta hemen San Anton kalean egiten ditut, kamiseria, fruteria, okindegia, eta bueno, bizitza hemen inguru hontan egiten dut. Ez zaizu ditzen, nik sensazioa daukat, baina Iruña naiz eta hiri bat izan, herri kutsua duela? Bai, herri handi bat, ez? Azken finean, hemen edozein ezagutu dezakezu, eta Nafarroak ze dauka, 600.000 biztanle, ez? Uste dut azkeneko datuak hori esaten dute. Ez gara asko, Nafarroan, gaina Nafarroa zabala da? Hori da, iparretik egora eta mendebaletik ekialdera zabala da. Eta herri handi bat da, bai, Iruña. Bai, lehen egon gara pasatzen eta esan zuzte, egine gelditzen da eta begiratzen du, ez? Nolabait, kuriositatea dute jende, ez dira, ez gara ohartzen, ez? Olako gauzetaz, gabaketatea. Ez gaude horren ohituta hemen, ez? Gauza hori ikustera. Ez, baina iruditzen zaizu Iruña dela hiri atsegina? Bai, ni nago, superpozik hemen bizitzeaz, gaina beti, Lizarran bizi izan du ginen nire bikota eta ni, eta ni gaztetan ere, baina argi neukan, Iruñara bizitzera etortzen ginenean, zentroan bizi nahi genula. Aldezarrean? Aldezarrean edo bentsat zentroan, inguru honetan, bai. Eta zerbitzu guztiak hemen ditut eskura, esan dizuan bezala ez, komertzioak, ambiente pixkat nahi baldin badu, zerbait hartzeko hemen daukatena eskura, oso eroso bizi naiz. Takonera bezalako parkea, Ciudadela, Arnaz lujo bat da. Eta gainera, orain ari gara pasatzen, zuretzat den lokal, importante batetik, ez? Bai, orain da, futbola utzi ondoren ekin diot, aktibitate berri bat egiteari ekin diot, eta hori da arnasketa funtzionalen irakasle edo naiz orain, ez? Ere, ikastolen federazioan egoteaz gain, eta bezala aurrekin egoteaz gain, baita ere pasatzen du konsultak arnasketanak. Eta orain erosi berri dut lokal hau, hartu berri dut, 30 metro karratuko lokal txiki bada, erreforma txiki bat egin beharko dut, bertan pasatzeko konsultak eta jendea hartatzeko. Hasi baino lehen grabatzen esan duzu, benga, bazen ezagutzera nire arnasen kontuak. Azkar azalduta, badakit egin genuen azken elkarrizketean, hasi zinera pixkat hortan sartzen, baina azaldu behar diguzu pixkat zer den arnasketaren kontua hori. Arnasketa funtzionala. Nik hori ezagutu nuenean esan nahi dute, nik ez nekien ongi arnasteko modurik zegoenik. Inoiz ez nion erreparatu, ez nintzen kontziente, eta arnasten nuen, al nuen bezala, ez? Eta pentsa futbolean, oso importantea da. Oso importantea, kirola egiteko, baina bizitzarako, ongizaterako orokorrean, ongi oxigenatzea gorputza, ez? Eta ongi arnastea zer da? Sudurretik egiten dena hartu eta bota, bai? Modu isil eta finean, eta diafragmatikoki, bai? Hori reposoan gaudela, egoera lasai batean gaudenean, bai? Kirola egiten ari ganean, noski zarata aterako du gure arnasak, posiblemente ahotik arnastea eskatuko digu, baina hori, reposoan gaudela, sudurrekoa hartu eta bota, isila, fina eta diafragmatikoak izan behar du gure arnasak. Eta, ezaugarri horiek betetzen ez baditu, gure arnasketa ez da funtzionala izanen, eta funtzionala bilakatzeko nik entrenamentu baten bitartez, laguntzen diot jendeari bere arnasketa egokia berreskuratzen eta horrek dituen onurez aprobetxatzen. Eta horrek ekartzen dizu ongizatea handiago bat eta bizikalitatea handiago bat izatea. Eta zu formatu zinen hortan, ez? Pentsatzen dut eskaintzeko zerbitzu hau? Bai. Bada konpainia bat, arnasketa funtzionalan liderra dena da Oxygen Advantage. Da nire ahoskera kutrearekin inglesa. Baina da las ventajas del oxígeno, herrerara itzulita edo oxigenoaren abantaila. Bai, hori da. Eta hor jaso nuen formakuntza bat, nahiko potentea, nahiko zabala, eta teoria eta praktika.
Eta gero, apostu egin nuen, zeren horrek iruditzen kristona, arnasketaren munduarena, iruditzen mundu bat superinteresgarria, eta nik probatu nuen nire gorputzean, eta iruditzen erraminta bat, kristona. Eta orduan esan nuen, hau, konpartitu barra dut jendeakin, erakutsi bat dio jendeari, eta horri heldu diot, eta oso pozik nago ere horrekin. Egin behar dizut konfesio bat, aitortu behar dut, uste dut gaizki arnasa hartzen dudala. Bai. Zeren behin, kantu irakasle batek esan zigun arnastu eta gero bota. Eta nik arnasten nuenean, sabela berez puztu behar da. Bai. Nina zen kontrankoa, usten zen eta gero... Benetan? Bai, eta... Pues arnasketa paradogikoa esaten zaio horri uste dut, Hori esan zidaten, kontrako arnasketa. Bai. Hori arazo bat da. Bueno, hori, arnasketak ona daukana da, berreziketa bat lortu daitekela, esan nahi dut. Zeren gu jaiotzen gara ongi arnasten dakigula. Zuk jaio berri bat ikusten duzu eta hori da arnasketa funtzional bat, ez? Nola diafragma erabiltzen duen, sabela baino diafragma, bai? Ez da berdina. Bai, egia da, arrazoi. Eta hori, aldatu daitekela berriro patroia, ez? Arnasketa disfuntzional bat, funtzionala bilatu. Nola? Pues nik proposatzen dut nire ikasleekin, arnasketa ariketa bitartez, biokimika, biomekanika eta aspektu psikofisiologikoak landuz, hori guztia berbideratzen dugu eta egoki arnasten laguntzen diot jendeari. Ioko dut zure gana, orduan. Ederki. Bezero bat berria. Eskerrik asko, Sori. Bueno, begira, iritsi gara ia San Fermin elizara, Iruñeko Alezarreko sarreran, orduan, hori arnasgune bat, hemen dena berde. Eskerrik asko, Oier, eskainiko denboragatik, eta hasiko gara elkar. Bai, egongo gara, ez, etorkizunean. Hori da. Orain artekoan ere pare bat aldiz egon gara, ez, elkarrekin, eta, oso gustora egon naizela, eta mila esker zuei eman didazuen aukera honengatik. Ni segi. Bai, berdin. Aio.